sorpresa izan dugu Iruñarreko itzularen azkeneko etapan, Iratik irabazi du, ez da sorpresa izan, baina ez abesekin lasterketa irauli da bigarren postutik aurrera, eta zuk lortu duzu bigarren postua. Zuk Alimusin taldean geratu, baina ustez genuen pertsonak eraman du zilarrezko gomina. Bai, azkenen karrera hautsia, handoain oso fuerte hasia tiratzen, da, hautsin da, eta azkenen gure taldeko liderratzen gehatua, eta ni sartu naiz, eta espero ez genuna gertatua, baina, nire aldetik ni guztu azkenen generalen bigarren postua eta etapan bigarren postua lortzeakin. Zu bezalako txorrendulari fin bat, ondo moldatzea Haize Babesekin, barrara da, baina ondo aritu zera gaur. Bai, egia esan usten una baino hobeto juten naiz janon da, egia da asko tira behar ez dutela izan, ze azkenen lideratzen eukita haizea askore tragatu ez detin. Iratin gandik bakarriko 33 segundotara zinean, azkeneko kilometroan saiatu nahi izan duzu, agian eraso batekin, ez zenekiten noraino zegoen Irati ondo, probatzea, eta agian 33 segundo horiek iraultzea ere. Bai, ni saiatu naiz behin baino gehiotan, baina azkenen ezin izan da eta esprinen jokatu behar izan dugu. Zorionak, Maiar. Eskerrik asko.